Bueno, niretzat emango guain indiko dana hola deusestatzea porren izela ez da hainbeste, baina gustatzen era kritiko baten ikustie eta analizatzie ze gero ja oine sortzen naiz, hortik ikustezu ez. Niretzat atzea begira oso izko tristie da, oso ilune da, eta gainea benetako zea da, nik uste oso garai argitsu baten indeko disko oso ilune dela, ez? Beraz, gezurre, niretzat disko hau pixket gezurre bezala ikustet, ez? Oso estetikue da, oso argineuken nola nahi nun sonatzie eta dauke geroa iezi jesoten beste kontzeptu horietako bat ez da melankolixe, oso melankoliku da, oso betegarrixe ilunek izaten dioen haitzeko. Eta ikustet bai kantatzeko hori eta bai oso interpretaue bezala da, lehen esan bezala, niretzat gezurretuk gertuo dago, ez? Eta, igual izan daite, momentu hortan hori nahi nun, baina ez dakit, zebran beste bideo bat hartzet eta ontxe hortan siniztet ez. Da hola, pixkit horren anerote, eta uda abiak. Negua lo gelditu, zaigoinetan belainotan, bihotzekin baino ez du ikusten itxututa, minaka biak egin dizkigu eskua urretan da itxasua, gainezka begietan. Argirik ez da sartu, geroztik barrura udaberririk ez du desomatzen lorak gurean, txorien